Aintzane Erkizia, pozik gaude. Nire bai. Pozik gaude, ze Aintzane Erkizia etorri zaigu gaur zein hobeto Gabonen inguruan eta Gabonen irutegian inguruan hitz egiteko. Aintzane artearen historian doktore, arte erlijiosoan espezializatua, unibertsitateko irakasle dugu, ikerketa proiekturako kidea eta ondare artistikoa ikertzen eta zabaltzen diardu ja 20 urtez ia. Bai. Bada zehose, Aintzane? Bai, nahiko, ez? Horrek adierazten duze adina dudan, ere. Ez naizela orain Gabonak ilusioz bizitzeko moduko adineko hoietako bat. Aha, ongi etorri gure naximentura, Aintzane. Aipatu dugu oso interesantia dela gaur zure presentzia, pixkat Gabonen iruditegian inguruan jardungo baiteu, eta hor azpitikan dauden kontutxuak, eta tradizio hori nola eraldatzen juten dan, hain justu, aizalduko diguzulako ez da. Bai, nik uste dut Gabonetan beti orain komentatzen ibili zareten bezala, ematen du tradizioa ustea ezinezkoa dela. Ez, eta gauza guzik egiten ditugu tradiziogatik, baina tradizio hori ere noizbait eraikitako tradizio bat izan da, eta ez da beti horrela izan. Eta beti esaten dugu, beti tadenik izan da horrela, baina gure bizitza edo ez, de toda la vida izan da horrela, baina de toda tu vida, esan beharko gure, ez, bakoitzaren bizitza, motza izateaz gain, miserablea izaten da gainera, baina egia da, askorentzak Ez, Aintzane, Gabonetan gaude mesede. Positibo, alaitasuna. Momentu baten bea algenula zensura baita ere, oso gure arteko joku bat, baina ondo da oain, zu ere altzaitugula zensura. Danontzako neurri bera. Zure honeako da, Aintzane? Zure honeako da. Esan nahi duena zen, tradizio, Gabonetan bereziki, ematen du guztia tradizioaren arabera egin behar duzula, baina artearen historia ikasten duzunean konturatzen zera ere, nola tradizioiek sortzen diren garai batetan, eta garai batetan ikusi ditugun irudi guzti hoiengatik normaltzat ematen ditugu gauza asko eta betenetan ez dira normalak. Edo norbaitek erabaki du hori normala izatea. Eta hori arriskutsua izan daiteke. Orduan, historian atzera begiratzea ze irudi izan ditugun, garrantzitsua izan daiteke ulertzeko orain normaltzat ematen ditugun irudi guzti hoiek eta jaiotzarena da horietako bat, ez? Claro, eske norbaitek erabaki du noiz aldatu dan edo zer aldatu dan hor. Hoi da. Eta jaiotzaren irudia, denak daukagula buruan oso argi, Ama Virginia, Jesusito, edo San Jose, eta Idia, eta Astoa, eta hori guztia ez da beti horrela izan. Noizbait, eraikitzen joan zen, zeren... Eraikitzen, wow! Ez talpea eraikitzen den bezala, irudi horiek ere eraikitzen dira, ez? Eta adibidez, normalki estena erlijioso baten ez, beti joan bergera iturri erlijiosora, Bibliara. Bibliak ze esaten du, Biblian evangelio bakar batetan bakarrik aipatzen da jaiotza, eta esaten du jaiozela. Eta punto. Eta ez du gauza gehiago esaten jaiozela, eta bainal batzutan pardelo tartean sartu zutela, eta listo, ez? Eta karo, hortik nola sortu dira, hainbeste irudi, Ama Virginia eserita zegon, edo San Jose nortzegon, zopa prestatzen nahi zen, antzegon bazter batetan, Idia eta Astoa nondik ateratzen dira, zergatik, izarrote zegon, eguna ezen, gau ezen, noiz izan zen, horan guzti hori... Dramaturgo bat zeon horratzean, ez? Bai, eta, klaro, baina eske hor koreografi bat behar da, ez? Eta hori izan da preziski eraikitzen joan dena, zeren testu erlijiosoa, gain dira murritza, gain dira urriak, antzerki erlijiosotik ateratako gai guztiak bolkatu direla irudietara, eta horregatik Idia, Astoa, Ama Virginia erditzen, edo emaginaren historia, eta badaute historia asko, erdiaro osoan zehar, askotan errepresentatu zirenak, eta gero debekatu zirenak, ez dakit, ziurazki detaila anekdotiko gehiegi azaltzen zituelako, eta jendearentzako igual divertigarri egizelako, eta teologikoago emateko, depuratu ziren hor gai batzuk, baina badaude gai asko, eta guztiak antzerkitik hartuak. Hor, emaginaren aipatu duzuna orain, benetan interesgarria da, lehen kontatu diguzuna, beraz, partekatu? Bai. Depurazio hori gustatzen zaigu, osea, depuratu dana ateatzia. Depuratzea da emakumeak entzea. Hori da. Hori da depuratzea. Hori zaigu gustatu, baina... Horregatik preseukiko txarro hauek zeka. Ez, hau gorden goitugu momentu hontan, zu kontau. Bai, asuntua da, evangeliotan nola ez den egia zer agertzen, badaude bestelako evangelio batzuk, apokrifoak deitzen direnak, ez? Eta Eliza konsideratu ditu
ditu, lagungarriak izan daitezkelak, narrazio asko dauzkatelako, baina ez direla kanonikoak, ez direla legea edo doktrina sortzeko modukoak. Eta horietan, bai agertzen da, nola Ama Virginia San Jose eta, Ama Virginia orduntzegoela, Belenera iritsi ziren, ostatu bilari ziren, eta Gabon kantak esaten duten guzi hori, inorketziela atea irekitzen, kobazulo batetan sartu ziren, eta San Josek esan zuen, joango naiz emagin baten bila, zeren erditzeko puntuan zaude, eta joan zen, aurkitu zituen bi emagin, ekarri zituen estalpera, ordurako Ama Virginia bera bakarrik umea izan zuen, eta estalpe guztia argituta zegoen, izan zuen umea jainkoaren semea zelako, eta izarrak zebiltzatelako, guzti hori markatzen, jainkotzen, eta orduan bi emagin horietako batek esan zuen, benetan, hau jainkoaren semea da, zerin seinale guzti hauek ikusi ditut, eta nola itun zarrean esaten da, Mesiasa dela, eta birjin batetik jaioko dela jainkoaren semea eta guzti hori, esan zuen, ze suerte daukadan nire bizitzan ikusi dudalako jau benetan gertatu dela, ez? Baina beste emaginak esan zuen, beira, nik ez bali badut ikusten, nik hau ez du sinesten, ni emagina naiz, eta ni badakit zer den erditze bat, eta ni badakit Virginia batek ezin duela umerik erditu, eta are gutxiago erditu eta gero Virginia izatzen jarraitzen duela, ez? Orduan, hurbildu zen Ama Virginiaren gana, saiatu zen, eskuarekin konprobatzen eta eskua lehortu zitzaion. Jainkoak zigortu zuen, ez zeulako jainkoaren semean sinesten. Orduan, negar batetan hasi zen, nola da posible, hau nik ez duen nahi, eskua nola egingo dut lana, eskua lehortu zait, orain maingua naiz, eta zakizu, orduan, aingeru bat etorri zitzaion, eta aingeru horrek esan zion, lasai, jainkoaren semea da, zuk ez duzu sinestu, eta jainkoak zigortu dizu, orduan, hurbildu zaitez mutikoaren gana, ikutu bere partela, eta eukitzarekin berreskuratuko duzu eskuko mugimendua. Eta alaxe gertatu zitzaion, eta hori Star Wars. Aho zabalik gaude. Kristokule horroia da hori. Eta historia hori zeatik ez dugu ezautzen, ze azkenian, historia hori bakatu, merezi du, hau merezi du. Txaloa makinan historio, txalo. Ez que gaina hor, efekto espezialak eta dana sartu daitezke, historia hori gaur egun, karo. Arriagan, arriagan egin daiteke hori. Eta hor... Ja, konfliktiboa izan daiteke hau. Eta garaier arabera, hor adibidez, Helena aipatu duzu baita ere, erdiaroa, nun kolokatzen da guztio? Ze momentutan sortzen da eta gelditzen da hori gure iruditegi horretan? Arazoa da, nola antzerki liturgikotik ekarritako gaiak direnez, eta antzerki liturgikoak popularrak izaten ziren, herrikoiak. Herriko jendeak Gabonetan errepresentatzen zituen Gabonetako misterioak. Horran, bat Ama Virginiaz, bestea Jesusitos, bestea ez dakize, eta batzutan, hor doktrina ez da garbi agertzen baizik, eta jendeak narrazioa nahi du, ipuina nahi ditu, kantuak nahi ditu, eta Gabonak bereziki dira festa oso herrikoiak. Orduan, gehitzen dituen elementu guzti hauen ez dago idatzirik, zeren antzerki herrikoia da, ahozko tradizioaren parte da, eta ahozko tradizioa ez da idazten, horregatik da ahozkoa. Eta azkenean, ez da euskagua, arte historialariek iturri zehatzik hori nondik datorren eta noiz egin den eta zergatik egin den esan alizateko. Dauzkagun bakarra dire irudiak. Karo, adibidez izan daiteke, gu bezalako lau pedrau jarri ziala Gabon batzutan irudikatzen hori iruditu zitzakoelako makina, lehen esan dute. Eta orduan, hori gehatzea histori hori edo ez. Oso logikoa da dana. Baina, aintzane, zuk kontatu ezun kondaira hau erdiarotik dator, ezta? Baina gero desagertzen da kondaira hau, hori nola? Asuntua da erdiaroan eliza guztietan egiten zirela antzerki guzti hauek, orduan herri bakoitzan izango dute bere tradizioa. Baina emaginarena, hori oso ohikoa da, emakumei asko gustatzen zaielako edo jende arruntak bazekielako erditze bat zertzen, eta orduan bere eguneroko bizitzaren parten sartzen dela jainkoaren semearen jaiotza. Horren integratzen dute. Zer gertatu zen elizari ez zitzaiola gehiegi gustatzen, imaginatzen dut alde batetik gomeni zitzaion esatea profesional batek verifikatu zuela Virginia zela, baina bestaldetik nola jaiotza kontua eriotza bezala emakume hutsen kontua izan denez tradizionalki, emakume gehiegi ikusten zituen igual estena horretan, zere justo desagertzen hasten den garai horietan elizaren aginduak egoten dira, nola emagin horiek jendean hasten dutela eta jende gehiegi dagola, orduan kentzeko pertsonaiak kentzen hasten dira, baina kentzen diren guztiak emakumeak dira. Eta justo irudietatik emakumeak kentzen diren garai berean, gizartetik ere kentzen hasten dira emakumeak. Eta hor daude serorak adibidez, 16. mende osoan zehar, azten serorak izaten ziren elizak zaintzen zituenak eta elizaren ondare administratzen zuten emakume batzuk, alargunak izaten ziren edo gazteak ezkontzen ez zirenak. Orduan, bizi independientea zalamaten,
Eta erdiaroa osoan zehar, onargarria zen, eta hori existitzen zen, baina 16. mendean hasten gera, elizak gero eta eskubide gehiago murrizten zaizkiela, eta hasten dira elizetan adibidez. Eresiak ezin dituztela abestu emakumeek, zen izugarrizko paliza ematen zion gizarte guziai. Gero hasi ziren, bere arbasoen hilobi gainean ezin zirela iseri. Gero hasi ziren aldare nagusiaren inguruen ezin zirela eseri eta atzerago joan behar zirela. Gero hasten dira isilik egoteko meza garaian, zeren emakumeek izugarrizko buila asmatzen dute, edo behintzat emakumeen ahots publiko hori molestatzen hasten da. Eta orduan isiltzera bidaltzen dira beti, isiltzeko eta horiek nik konsultatu dudan dokumentazio historiko guztian 16. mende osoan zehar, esageratuta da, gero eta beranduago, 16. mendean eta 17. mendea hasiera tarte horretan, gero eta beranduago, gero eta debeku gehiago daude. Eta azkenean... Neurri murriztaileak. Bai, beti da isiltzeko. Zeozek sonatzeigu baita ere ez da, baina... Gutxi. Ui, zer, bai. Lehen esan ez oso goza politia nola irudien historia dela pentsamenduaren historia, ez? Nola irudietan isladatzen den pentsamoldea, ez? Eta, bai. Claro, irudiek egiten dute gure kontzientzia, baina gure kontzientziak egiten dituzte irudiak ere, bai. Orduan, irudiaren historia ikustea da gizartea ulertzea ere, zeren elizak irudiak enkargatzen zituenean, enkargatzen ditu eduki batzuk transmititzeko, baina baita ere ezagunetik abiatuta. Claro. Eta hor dokumentazioa ez daukagu horri buruzko dokumentazio zehatzik, baina bai badauzkagu emakumeen eskubiden, edo bereien askatasuna. Eta hor berreskuratut egun hauetan konsultatzen egon naiz beti zare, 20 urte guzti hauetan, bildu dudan dokumentazioa eta aurkitu nuen Lekeitioko parrokian, Lekeitioko parrokiko liburuak oso aberatsak dira eta kontatzen dituzten milaka historia. Eguneroko bizitzaren. Hor agertzen da, serorei nola joaten zaien gero eta debeku gehiago jartzen, hasten dira hasieran ezin direla ezin dituztela apaizen arropa garbitu, ezin direla etorri ez dakin ora, ezin dutela dirurik maneiatu, ezin dutela egin ez dakize, gero ezin direla nahi duten bezala jantzi, eta azkenean 1609an esaten du guztiak bota behar dituztela edo kontrolatu behar dituztela, eta esaten du, que vivan con más recato y menos libertad que hasta aquí. Ze beldurra zieten, ez? Bai, hau da, nahi dezuzukin, bintzazu. Satisfakzioa emateu. Horrenbesteko beldurra daunean, horrenbesteko neurri ez, zeren beldurtzea zein behizute ba, Claro, baina behin eta berriz gainera guzti hori, eta justo koinziditzen du emaginak irudi horretatik desagertzen diren garai horretan. Orduan, beti esan da, errenazimentua 16. mendea dela argiaren garaia, eta igual emakumentzako etzen hain argitsua izan. Ni emakume bezala nahiago nuke 15. mendean bizi eta ez 17. mendea hasieran. Sorginen eizak ere garai honetakoak dira. Bai. Orduan, guztia ikuste duzu koinziditzen duela, eta orduan, tradizio hauek, ez, nola kentzen diren, mendez mende tradizionala izan da, baina 16. mendean aldatu zen tradizioa, eta orain guretzako hori da tradizio sakratua. Baina noizbait erabakitako erabakiak dira ere. Aldatu daitezkenako, beraz. Claro, eraiki dauden bezala, deseraiki daitezke. Hori da. Tradizioa eraldatzen di joan zerbaita, ez? Gero askotan hola izan da, beti, hola izan da, eske oain ez hasi gauza, hola izan da, beti. Eraldatzen denari esker iraundu. Hori da. Bestela ez du irauten. Gizarte aldatzen doa, eta gure iruditegia eta gure tradizioak aldatzen joan behar du gu aldatzen garen bezala iraunalizateko. Hoi da. Boro bila hori, bai. Nei, leheno konta ez du beste zerbait, 3 erregian inguruan, gu etxian, hori, leheno esan deten bezala, Estokolmo hori sartze itenian, 3 erregian momentu hori izatea epikoa bezala gure etxian. Epikoa, Eta orduan, hor kontau dezun guzti horrek, hor pila bat gustau zain. Bai, momentu epikoa da narrazio sakratuen ere, bai, ez? Jainkoaren semea jaiotzen da, artzain batzuk etortzen dira berari edoratzera, baina bere momentu algido izate da, erregeak etortzen direnean, ez? Botere irudi bat da. Orduan, munduko botere guztia representatzen duena, ume baten aurrean belaunika jartzeak esan nahi du benetan jainkoaren semea dela. Orduan, ikonografi guztia horretara bideratu izan da. Baina hemen ere berriz ere jaiotzarekin bezala, evangelio bakar batetan agertzen da, eta esaten du ekialdetik jakintsu batzuk etorri zirela. Ez du esaten 3 zirenik, ez du esaten zein nola zuten izenak, ez du esaten bat beltza zenik, ez du esaten erregeak zirenik ere, baizik eta mago hitza erabiltzen du, mago garai honetan esan nahi zuen, holako jakintsu moduko bat, zeruko izarrak interpretatzen zituena, astrologo edo. Bai, holako zerbait, baina jakintsu bezala. Zer gertatzen da, gero, errege itxurak, autoridade gehiago daukala, batez ere erdiaroko gizartearentzat erregea nola den, irudirik garrantzitsuena, orduan esatea,
ziripuntatik etorritako 3 erregek adoratu zuten umea, eta beraiek bai konturatu ziren jainkoaren semea zela, orduan zuk ere egin beharko duzu olako bat. Eta gero, hasi ziren, hasieran bazeuden 2, badaude irudi batzuk 4 erregekin, badaude 12 erregekin, badaude 6, hola, baina azkenean ere erabaki zuten 3 izatea. Hori ere tradizioak pixkanaka eraikitako zerbait da, zeren 3 zenbaki simbolikoa da. 3 dira, adibidez, gizateriaren edo pertsonen adinak garai honetan nola pentsatzen zutelako, ez? Gaztaroa, haurtzaroa, helduaroa eta zahartzaroa. Orduan, adin guzietako jendeak rekonozitzen du Jesus zera jainkoaren seme bezala. Garrantzitsuena da igual, eta horrek justifikatzen du Baltasar beltza izatea, da munduko 3 kontinenteak. Claro, garai honetan 3 kontinente zuten bakarrik munduan, orduan esaten zuten, Noeren semeak, bai? Noe animaliak bildu zituen gizon horrek jainkoak gizateri osoa akatu zuenean 3 seme izan zituen, eta uholde nagusi hori bukatu zenean 3 seme bakoitzak kontinente bat osatu zuen. Ez semitak diren, eta ez ondorengoak dire, Kam Afrikara joan zen, eta horiek dire Afrikarrak, eta Jafet Europarrak. Gero, beraien artean ere, tradizio, Biblian ez da holakorik agertzen, baina beste teologoek esaten dute, Kam zela gaiztoena, eta aitak debekatu zuela, madarikatu zuela, eta Afrikara bideri zuela, eta horre justifikatzen du gainontzekoek, bastak indolabait haien zerbitzura egotea Kam, horregatik esklabuak beltzak zirenean, justifikatu daiteke hori, bai? Hori Bibliak esaten duen arabera hori ongi dago, eta Jafetzen Europarra, eta zen Noeren seme favoritua. Claro. Europarrak. Bueno, eta 3 gizon. Hori bai, hori beti. 3 gizon, Badaude, hori beti. Tradizio aldatzen du, baina bada gauza bat ezen aldatzen. Eta beti da gizonak direla, hori ala da. Badaude tarteka olako irudiren batzuk zeren, karo, Baltasar izena hori jarri ziotenean, igual aldakorrena da, beltza izaten hasi zen 14. mendean, ordurate zeren orduan baino lehen, beltzatasun hori oso negatiboa zen, orduan irudi sakratu batetan beltza bat agertzea etzen odongi konsideratzen, baina gero ja normaltxeago konsideratu zuten, eta tarte batzutan emakume bat bezala agertzen da, eta hori inork ez du esan zergatik. Jo, ze interesante. Figura aldakorrena bezala, ez? Bai, aldakorrena divertigarriena ere, bai, izan daiteke, baina eksotikoena, ez? Eta horren, errege magoak beti dira blako aitzaki bat, urrutitik etorritako, horren jartzuzu beltza, eta jada super urrutiko zerbait, ez? Claro, gaur egunez, baina batzuentzat bai, ez? Behintzat, kanpoti datorrena gainera ez da ona, orduan, Bai. hor dauzkagu ere gabonetako tradizioak betan 2 alde, ez? Alde batetik alde ona eta guztien favoritoa Baltasar, baina gero errealitatean igual... Meltxor, ez da? Zuri eta garbi. Hori da nagusiena, hori jefia. Neska, super interesantia eta dana, baina uste... Aurrein berdeula. Aurrein berdeula. Bai, aintzane, baina gero sekuestratengo zaitugu, zera, kasu jakituri bat. Bueno. Naize igual esan bertzaio beste bat iteko justo gai hauetaz itzik. Bakarrik, monografikoa. Bakarrik monografikoa aintzanekin. Baina hor, bakarrikan igual gogora ekartzeko baita ere, aipatu ezu nola tradizioa aldatzen eta bar, eta kabalgata, 2016ko kabalgata famatu hori ere, Madridekoa. Claro, trajiak aldatu zizkioten. Trajiak aldatu, azti itxura gehiago eman, horre ontzian kriston pitotiak, ez? Bai, ze umeak ikusten zuten ez zirela betiko regiak eta iruditzen zitzaizkien faltsuak zirela. Eta orduan bere haurtzaroa arruinatu zuten, ez? Bere gabonetako magi guziat eusestatu zuen, batzuen ustez, klaro, ez dakigun oraino izan daiteken horrela, baina hori da, daukaguna, hain asumituta daukagu, erregeak zirela, 3 zirela eta guzti hori, horrela daukagula. Eta ezin dugula pentsatu beste modukoa izan daitekela, baina historiaren zehar denbora gehiago dago beste modu batetara errepresentatu dena, modu horretara errepresentatu duguna baino. Historiak beti pista ederrak emate eskigu, ulertzeko gaur eguna, ez da? Eta zuri ze txitxare moitza eskizu, Aintzane? Ai, ama. Zurire galdera bintaizu tarta bukatzeko. Laster zuei. Bai, laster zuei, ja, belaxe. Nik uste dut gainontzeko guziei bezala, bi xixare positiboa eta negatiboa, ez? Txikitan, bai ilusioz begiratzen nun, olentzeroren etorrera eta kantatzera irten beharrea eta baserritarrez janztearena eta guzi hori magikoa iruditzen zitzaidan. Baina, claro, gero astentzaren heldutzen eta errealitatea kolpea ematen dizu eta familiarekin biltzen zera eta alde batetik pozgarria da. Denak elkarrekin biltzea, baina gero astentzezkizunean osabak eta noiz ekarriko duzu nobilua.
eta noiz eta gize adina pasatzen ari zaizu, eta zu aimaja izan ta nola ez duzu nobilurik, eta gero, eta noiz hasiko zera ume egiten, eta noiz bigarrena, eta noiz ez dakiz, eta noiz bakiz, eta orduan, aspergarria izaten da hori. Orduan, alde batetik pozgarria, eta beste aldetik, nekagarria ere, bai, pereza, ematen din nire ere. Bai, kointzitzen dugu asko. Bai, kointzitzen. Mila esker. Kriston plazerra izan da. Txalo, Aintzanek izan digu bere musika preferidua dela December, ezta? Bai, oso zarra da, bestia, oso ikusten da, 91koa edo dela. Bueno, hemen revival zoragarri batzukin gaude. Lehengo entzungo deu beste abots, emakumezko abots batek ze botatzeigun Gabonan inguruan, eta gero ja Decemberrekin Aintzane, mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko.